Krokodifil pilulak. Konposaera. Krokodifilaren gaia aktiboa drazenpankrokoa da. 1,5 miligramo, 3 miligramo eta 6 miligramoko gai aktiboa duten piluletan aurkezten da. Propietateak. Mundu mailan egindako saio klinikoek frogatu dute krokodifila sendagai antikrokotropo ahaltsua dela. Komeni diren dosietan hartuta eragin zuzena du bakardade, antsietate eta mendekotasun afektibozko sentimenduetan. Dosi handiagoetan propietate utopiko eta fantasiatsuak ditu, oso garrantzitsuak hiri bakardade larriko kasuetan. Indikazioak. Krokodifila eraginkorra da larridura, abandono sentimendua, babes falta zetatsua eta gisa horretako sintomak dituzten gaitzetan. Krokodifila harreman premialarriak tratatzeko da gomendatua. Bakardade eta sexo autokudeak eta egoeretan sortzen dira holakoak.